Nun ikasi behar, da gurasoak bulgor jarri zian batxillergoa egin behar nula, bestela supermerkatu baten sartzea bakarrik zela nahikoa. Da batxillergoa egin nuen eta bukatzerakoan konturatu nintzen ez nula ikasi nahi, da marrazketa teknikoan trebean nintzela. Orduan hasi nintzen ikusten zelan atera neiken marrazketatik eta eraikuntzako zikloa ikusi nun, lehenengoko urtean jarri nintzen eraikuntza egiten eta gustatu zitzaidan. Mosteko nota 8,0 batean, osea 0,15ean geratu zen ni sartu nintzenean. Osea, ez zen bat ere erresa sartzea unibertsitatea heziketa ziklotik. Ze notakin? Ni 8,5. 8,5. Eta EHUn egin duzu? Hori da. Ni de hecho naz EHUko lehenetarikoa Arizmenditik aterateko. Eta, bueno, gustatu zitzaidan heziketa zikloa eta zer gustatzen zaizunean ez zaizu inporta matematikan ona ez bazera, zeratik jartzen za klase batzutara joatera edo gauetan jartzen za eta bakitzu ikasten ari zarela zuk nahi duzuna dela. Orduan, zerbait nahi duzunean jartzen dituzu garbi ikusi dut. Unibertsitatean sartu nintzenean ni nagusietarikoa nintzen. Eta klasera heltzerakoa lehenengoko egunetan jendearekin hasten zara hitz egiten, pixkat ezagutzeko, eta ikusten duzu jendeak ez dakila non sartu den. Badakitzu karrera batera sartu dela, 3 urtetakoa dela, gero proiektu bat dula, baina ez dakite aparejadore karrera horrek ze ekartzen duen, edo ze lan mota dauketzun, edo ze egin behar dezun. Badakite, pertsona bat, kasko txuri batekin obra batera doala, asko kobratzen dela, baina ez dakite zehatik kobratzen den, zer responsabilitate mota daukaten, ez dakite eserrez. De hecho, jendeak ezekin marrazketa teknikoa egitea, zehose basikoa dela, aparejadore batentako ez ekiten zer zen. AutoCAD, de oida. Zuketa ziklo batek nire ustetan eta nik bizitakoa ikusita, ematen dizuna da pixkat ateak zabaltzen dizkizu zer ikasi nahi desun jakitera. Eta heziketa ziklo baten ona duna da urte terdi dela eta gero praktikak dituzula eta hor ikusten duzu benetan ikasitakoa gustoko duzun edo ez. Ekin joan ginen ikusten Gasteizeko katedrala, Santa Maria katedrala. Eta nian enamora binitzen. Gustatu zitzaidan bilo bat, proiektua, ideiak, nondik zoan gauza, urte askotako proiektua zela, helburu asko zitula, eta karrera heltzerakoan zein izan zen nire sorpresa, jakin nuenean UPV-ek zeukela proiektu batzuk katedralean. Orduan, harremanetan jarri nintzean irakasle horrekin, gero nire irakaslea izan zen, baina hasiera baten bakarrik proiektuaren gatik jarri nintzen harremanetan, da gaur egun han nago proiektu bat egiten. Bukatzeko bezietan, no? Jesus, bai da, Jose, zu ondo. Bai. Bueno, bastakik beste... Batxerroen nauen eta seletibitatea penka nauen eta sinitzen joan IBF-era direktamente. Eta horregatik nauen tafiz, eta gero asmoa duket IBF itxeko. Ustez ondo, bazen bat industria egon IBF-era juteko, eta esasustena giro aldetik eta filosof aldetik egisa da, ondo ki jarritxa. Eta asignatura aldetik, ondo. Dedarik apur bat, ez asko sartu bai, baina asko ikasten, bai ariketa kontu aldetik eta bai multikotxuei edukazioa da lan. Eta gero hemen ikasitakoa bai, praktikan jarri dut. Alde batetik, igual, zera estiratzen den, datoze mutikoak galdetzen, ero ariketak zelan planteau, deskantzuak, seriak, eta gustora. Duket, kirol harrematik jarraitzia, IBF-etik, eta gero bastak bukatu gatu. Espero dut, ekipo baten, ero ikastola baten. Naiz, Arizmendik ikaslia eta lizentzako modulua egin dut, eta praktikak atzerrian egin ditut, Italian, 3 hilabetez, Vicenzan konkretuki, eta lanian egonaz hospital pribatu batian. Esperientzia polita izan da, aberasgarria, eta praktikak egiteaz gain, lagun berriak topatu ditut, herrialde desberdinak ikusi ditut, eta hizkuntza berrisa ikasi dut. Eta gainera, beka hau izan da Confebas esker,
eta jungaren sortzixak oso ondo gungarean. Itxaso erretolatza, 40 urte inbitxut, eta arrasatekoen az. Eta, ez dakit, Fagor Ederlanen nau lanien ingenieri hitzan, batez be ingenierian azelako nire lehenengo ikasketaz bintzat. Aukeratu nauen ikasketa izan zen ingenieritza teknikoa hemen Arrasaten. Batez be, ez nekixelako zer gure nauen, baina banekizen diseinu aldetik ikasketa batzuk egin gure itxula. Arkitekturan saiatu nintzen, baina ez nauen mailaik emun notan, eta orduen bertan geratu nintzen diseinu mekanikoa ikasteko asmoz, eta hori nauen. Eta, ikasketa bukatu ostien, irakasle egon nintzen urte batzuk, Markinan, heziketa zikloetan, eta gero, Ederlanen sartu nintzen. Eta, oin urte txo batzuk diela, ama izan ostien, ikusi nauen, ikastolak eraikuntzako zikloa martxan jarri zauela, eta, goguek sartu jaten, betidanik ikasi gure izan duten arlo baten, muturre sartzeko. Leixo izan duz, ikesteko benetan gustoko duten zerbait, ez? Askotan norberan etxi edala, etxeko dekorazioen edo aldaketak eitzen, beti egon izenaz. Eta Ederlanen bertan be eman izan duzti aukera obra txikinek erun alizeteko, ezta? Berez ingenieritzan gainera kaz arloko arduradunanaz, autokafekin eta kaziruden betidanik ibilinaz, orduen, ikusten hauen erreza izango zala niretzat, eta eraberien gustoko arlo bat. Eta hartu duten sorpresa gainera izan da, ez nekixela ikasteko gaitasunik izango nagoen adinenetan, eta konturatu nazena da, benetan gustora eta gustokoa danian zerbait errez ikesten dela, ez? Orduan, suposatu duz, batzuetan ordu estra batzuk sartzia, batez begauez, baina gustora inoten ikasketa bat izan da. Eta, gero amaitxuaz bat, Ederlanen bertan be, proiektu handi bat zegoen eraikin bat inbizan, 5.000 metro karratu handitxu behar gauen planta bat, eta hori nire eskutan itxi zauen, ez? Konfiantza guztiaz. Eta inogu planta inja dau, eta nire, gustora, ez? Pintza horik balixo izan duzela benetan ikasketak olako goza bat inalizateko. Urtero joen naz, urtero betidan igomidatu naue, irakasliek, eta beti bentzat bat oso interesgarri dela, ez? Egotie, informaute, ez da, egunien, aber ze gertatzen da, ze proiektu berri da zen, edo nundi doien, ez? Eraikuntzaren arlue. Lanien ez aukiarren eragina hondize, ondo goten da beti jantzitxe goti, ez, gaixetan. Ez da gato oso interesgarri jendia ezauketako, eta berez, Ederlandik formazio moruen hartzen daue, jornada horreita joetien parte hartzera, eta orduen, gustora, ez, zelaz. Ni Tafizen sartu nintzen, gure nauen fisio ikastie eta ez uste notia emun. Eta nahi zen nauen modulo batein, gero fisioa sartzeko eta ez magisteritza edo baitzu beste zoze jaten aguztetan. Eta banabil nire helburua lortzen. Gainera praktiketan nabil fisioterapia zentro baten eta oso gustora horre gainera Klara binduz. Hemen egon ostian egon nintzen zalantzan, IBF edo fisio ikesteko eta praktikak asko lagunduz erabakitzen. Ikusten dudalako aurrerantzian badaukala irten bidea. Eta ez neukan titulazioik bat ere, neukan bakarrik grado de eskolarra, eta nola eszedentzian negoen amatasunagatikan, nahi nun zerbait egin. Aprobetxatu eukitutan urte hauek eszedentzian, neure burua prestatzeko lan batzutara. Nik orain arte, arlo hontan egin duten gauzak ez dako zer ikusirik ez. Eta, nik daukat auxiliar administratibo, eta gero paruan geratu nintzen, urte batzutan lan egin ondoren ostaleritzan,
eta ineneko ikastaro batera apuntatu nintzen, geriatriko ikastarora. Eta, bueno, konturatu nintzen oso interesantea zela, eta ez dakit, praktikak egin nuen, aitamenin, eta gero ondoren, daramate urte bat lanean, eta apuntatu nintzen erizaintzako ikastarora. Eta, oso interesgarria da, eta oso gustora nago. Eta, gustatzen zait jendea laguntzea, eta, gainera ikastora oso interesgarria da.